Orain ikusiko duzuen tutorial hau Lizarrako larraindantza ikasteko egin dugu. Orain ikusiko ditugun 5 urrats hauek larraindantza guztian zehar ikusiko ditugunak dira. Bobadika, burgete, fandango, buelta sahaiak eta boleroa. Bobadika beti aurreko hankakin hasiko dugu eta aurreko hanka beti beste hankaren aurrean jarriko dugu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1,
bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Oraingoan burgete urratsa. Burgete urratsa aurreko hankakin hasi, bat, gora atera eta hiru. Bat, bi, hiru. Bat, gora atera, bat, bi, hiru. Bat, gora atera, bat, bi, hiru. Bat, atera, bat, bi, bat, bi, hiru. Bat, bi, bat, bi, hiru. Poliki-poliki, aurrean jo gora, atera eta hiru. Bat, bi, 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 hiru. Fandangoa egingo dugu. Guk egiten dugun fandangoan laugarren urratsa izango litzatekena. Buelta saiak ikasteko lehenengo tokian egiten ditugu urratsak. Lehen eginiko urratsarekin, orain, buelta eta erdi emango ditugu. Boleroko urratzean, beti hanka berdinakin emango digu hasiera. Ezkerreko ilarakoak ezkerrakin eta eskubikoak eskubiakin.